elektronikoa arratsaldero@eitb.com. Eta dibortziatzekotan baldin bazabiltza, adi, eta agian hau entzun da gero, gure abokatuak entzun da gero, agian idea aldatuko duzu. Bai, eta ikasiko duzu nola egin behar baldin baduzu. Eta horretarako ditugu hemen gure abokatuak Daniel Martínez eta Ariz Bieites ekin abokatu elkartetik datoz, eta hementxe dauden biak. Zer moduz? Arratsaldero, ongi etorri bikote. Bueno, dibortzioa hariko gara gaur solasean, nondik hasiko gara? Berbada, zakit, bueno, zuek erran, nondik hasi? Nik uste dut, aproposa dela astea, kontutan eukita, dibortzioa datorrela ezkontzatik. Gaur egun, bikotea, era askotako bikotea dauzkeu, egitatezko bikoteak, ezkongabea direnak, inskribatu ez direnak, gainontzeko bikoteak izango liak, ez? Orduan, dibortzioa beti ezkontzatik dator. Dibortziatzeko eskondu egin behar da. Eskondu egin behar da. Bestalde, gizartean eskaerai jarraituz, 2003an Euskal Herrian sartu zen egitatezko bikoteen legea, eta arek ezartzezun eraentza bat, ezkontzaren oso antzekoa, ez? Eskubide eta obligazio berdina egin. Pentsioa jasotzeko eskubidea, oinordetzako eskubidea, ezkontide bat hiltzen bali mazan, oinordetza errenta bate egiteko eskubidea, eta holako bestelako eskubideak, ez? Pentsio eskubidea ere bai, orduan, egitatezko bikote batek? Bai, alargutasun, oida, pentsioa, egitatezko... Eskontza eta egitatezko bikotean, niko pareko daude eskubide eta obligazio dago? Hori da. Pareko daude, eta, horre nik konkretuki esango nuke garantzitsua dela eskribatzea. Legia sortu zanean, erregistroa sortu zan, eta hor inskribatu behar da. Baita ere seme alabak eukita, hoi desberdintasun bada, ezkontzarekin, ezkonduta balin bat zaude, seme alabak eukitzeituzu, eta aitatasuna adibidez automatikoki arrezagutzen da, ez? Baina egitatezko bikoteen kasuan ez, zuzenean erregistrora joan behar da, eta arrezagutu. Seme alaba arrezagutu. Esan zurea dela. Zurea dela, esan, hori da. Tira, baina hori bertzerik, ume horren babeserako edo hori bertzerik ez da egin behar. Hori da. Aita zarela eta ama zarela registratu, kasoretan aita, ez da? Hori da, baina ama bakarri juten balin bada, eta aita ez da juten galetingo dute, eta esan gute ez aitak etorri behar du arrezagutzea umea. Ezkontzarekin automatikoki egiten. Ederki. Ezkontzarekin suposatzen da, aita dela. Hori da, suposatzen da. Suposatzen da. Horregatik dio, Baingate butaneroek izadute papera. Orduan, ezkontzatik hasiko gara, baina, aipatu dugu, ezkonduta daudenak eta egitatezko bikoteak direnak, gutxura bera ez? Eskubide eta obligazio. Bai, antzekoak. Ederki. Inskribatuak darenak, eritzek esan, badare egitatezko bikoteak, inskribatzen ez direnak, horiek izango liake, lagun batekin pisu bat konpartitzen duten bezala. Legearen aurrean, gu bion artean elitzak inolako loturerik egon. Bai, seme alabekiko, baina bion artean ez. Behin inskribatuta egitatezko bikote bezala, ezkondua bezala antzeko erantza bat izango genuke. Orduan, eritzek dioenaren hildoan, bikote horrek ezin du dibortziatu, ez dolako ezkondu, baina harreman apurtzen denerako dibortziaren antzeko neurriak hartu beharko lirake. Etxe bizitza aipatuko dugu, adibidez? Bai, perfecto. Dibortzio baten ostean, etxe bizitzaren inguruko aferak nola konpontzen dira, edo? Hori da dibortzaren efektu bat, ez? Azken finean, etxe bizitzaren zaintza, umeen zaintza, etxe bizitzaren erabilean eskubideakin batera dator, ez? Hoi etxe bizitza adibidez, naiz eta jabea zu izan, eta emaztea edo senarrai umearen zaintza emate zaio, etxearen erabilea normalian horrekin batea dator. Pentsio eskubideakin bai esan. Kaldera bat, normalean orain arte edo, orain dela urte batzuk arte, emakumezkoari ematen zitzaion umearen zaintz hori, ez da? Orain ere ala jarraitzen du edo ja berdintasunera iritsi gera? Joera mantentzen da, egia esan, zaintza hori amari emateko joera oso gogorra da, eta batez ere umea oso gaztea danean, hilabete batzu dituenean edo urte gutxi. Hala ere, duela urte batzukin alderatuta oso ezberdina da. Duela urte batzuk oso arraroa zen ikustea, aita bati zaintza esleitzea. Geroz eta gehiago ikusten da, eta hori zorionekoa da, azken finean berdintasunaren bidean jartzen gaitu, bai aitak, bai amak, eskubide berdina dauzkete umearen zaintza ukitzeko, eta honek bai erakusten du bai legegilearen edo epaileen jarreran aldaketa, baina batez ere gurasoen jarreran aldaketa, zen azken finean bata edo besteari esleitzeak suposatzen du epaileak egin behar dela hausnarketa bat esateko nor da egokiena ume hauetaz zaintzeko. Claro, aita batek
egiten du bakarra etxean baldin bada, lanean joan eta soldata bat ekarri, eta gero, bere seme-alabekiko inongo harremanik ez baldin badu ezartzen, harreman pertsonarik esaten dut, horrek suposatzen du, gerora zaintza ematerakoan pertsonanek ez daukela inongo argudiorik esateko nik umeak nahi ditut eduki, nik nahi dut umeen zaintza, eta ez zaio emango. Orduan, hori da prozesu sozial baten isla da. Azken finean, gizonak geranok, geroz eta gehiago arduratzen ari gera, gizonen eta emakumeen ardura dan horretaz, umeetaz, ez gera mugatzen soldata bat ekartzera eta... Apur bat aurreratu dugu zaintzaren gaia, baina ja atera denez, zaintza partekatua ere hor dago, eta ez dugu aipatu, ez dakit jendeak eskatzen duen, bikoteak eskatzen duten ala ez? Bueno, zaintza partekatua teorian oso ondo dator, baina problema garrantzitsu bat planteatzen du, eta da etxe bizitzana, azken finean umea egon behar da, partekatua hitza ere ez da oso zehatza, zeren ez dugu aldi berean zaintza eukitzen, baizik eta denboran txandaka. Orduan, txandaka izan behar ditugu umeak, horrek suposatzen du, umeak egon beharria da hilabete batzuk etxe batean, beste hilabete batzuk beste etxe batean, eta horrek ez diela afektatu behar euren bizimodu normalari, euren ikasketei batez ere. Eta, klaro, gurasoak bizi badira, bat Donostin eta bestea Bilbon, zein eskolara joango da ume hori, 3 hilean behin etxe aldatu behar badu. Baina posible da, eta geroz eta eskari gehiago dago zaintza partekatu horrengatik, batez ere lehen aitak zaintza emazteari utzi jentzion, eta etzan gehiagi arduratzen, gizonak geroz eta gehiago arduratzen ari dira zaintza hori eskatzeaz, emakumeek ere zaintza nahi dute, orduan horretarako konponbidea da bioi esleitzea eta beti ere bi etxe bizitza baldin baduzkagu esparru geografiko mugatu batean, umearen edo adin txikiaren betiko bizimodua ez kaltetzearren. Nik entzundak badaude kasua, umeak etxe batean geratzen direnak eta gurasoak dira aldatzen direnak. Ez da logikona, juezak hortara hartu bat. Hori da logikona, nik izan nuen eta nik plantean bikote batei joi egiteko eta bai batak, bai besteak esan zieten ez. Zen azken finean nik nire etxea daukat eta nik nire etxea daukat prestatua nire erara. Horron, 3 hilabete, demago 3 hilabete diala. 3 hilabetetan etxe horretan nago eta bukatzen dira 3 hilabeteak, juten naiz, beste etortzen da, eta dena hankaz gora jartzen dit. Ez dakit non gortzetun gauzak, ez dakit muleak aldatzen dizkit, eta gainera ekuigarri ditut 2 etxe. Bat, umeekin egoteko, eta bestea umeen gandik aldentzeko bereiekin ez nagoenean. Posiblea da, nik hoi plantean nien, ume egonkortasun hori ematearren, eta bai batak, bai besteak esan ziaten, ez ez. Zaila ikusten zutela. Kasu horretan suposatzen dut legea bera izango dela egitatezko bikotentzat eta eskonduta daudenentzat. Suposatzen dut seme-alabak tartean daudenean, horrez dagoela ez dela inolako berizketarik egingo. Ez, azken finean hor netzako konfusio bat dago esaten danean abantailak sortatzen direla umentzako ezkonduta bazaude. Horregatik diot, ustea edo mitoa bentsat hori da. Mitoa hori da, baina ez da. Hori gehien bat, desberdintasunak gurasoekiko datuzte. Azken finean, seme alabei dagokionez, erantza berdina da. Beti orokorrian, iguala. Aita beti izanen da aita, eta ama, eta ume horrek badakin nor dituenek eta ama. Eta erentziak izateko, eta barre, eskubidea, eta olako... Dena berdina dira. Ez bakarrik gainera egitetezko bikotetan. Inskribatuta ez dauden bikoteen seme-alaben kasuan ere, bai. Eskubide guztiak babestuta daude ume horiek edo zen umeak beti babestuta. Orduan, ezkontzen direnak edo inskribatzen direnak umeengatik horrek ez du zentzurik, ezta? Ez, baina arrezagutza bai. Arrezagutza lehen osan duguna. Ezkontzarek automatikoki datorren. Konsultatuta ezkontzen da jendea. Ez tartarako. Zergatik ez dituzuen kusillo prematrimonial. Apaizak ez zuek kusillo prematrimonial batzuk. Apaizaren ostean gara abokatuek. Ez kultura. Ez ditzatek ino eskondeko. Gainera, dibortzio batek zenba kostatzen du azkenean, diruaren. Jendeak asumituta dauka, igual dibortziatuko dala. Baina ez dauka asumituta dibortzioaren ondoriak ekonomikoak semearentzazin izango diren. Guk prestango gineake azalpen horiek emateko, eta nik beti esatetet klientei etortzei ezte arazotan sartu baino leheno. Ezkondu baino lehen. Eta nahi etorri izan zaizkit bikoteak esan ezaizu, ezkondu nahi dugu, eta jakin nahi du batez ere eraintza ekonomikoaren inguruan, garantzialetan edo ondasunen separazioan ezkondu behar diren edo ez, eta nik hori txaloa behar diet, zeren etortzen dia galdetzea ezkondu baino leheno eta ez ondoren. Ondoren ez dauke konponbide. Zenbait kostatzea, konsulta hori zenbait kostatzea. Oso bat kostatuken,
segun, esaten behidazko, arratsalde osar eukitzen hau zuela hoi azaltzen, edo ordu beteko, zenbat, egun da €50 gehienez. Eta zenbait arazo aurreatzen diren, Ia. Alari informazioa bertan daukagu, azken finean motu ezkeo, nahi izan ezkeo aurki dezakegu. Baina bizitzan ere kompromisoak hartzeko oso importantea da. Eta arduratzen gauzaz oso importantea da. Baina bai esaten zu behin, eta ja, bizi osoako izurra. Argi dago, seme-alaben gantik eskontzen dena hori ez duela zentzurik horrek, legeak... Ez da amonaren gatik. Amonaren gatik behar bada bai. Baina, kasu honetan legeak ez dira ezberdinak, eta ni galdetu nahiko nukeena da, ganantzial edo irabazien inguruan, hau da, norbaitek eskondu horretik enpresa bat baldin badauka, edo etxe bizitza bat erosien badu, eta bar, eskontzen garenean edo egitatezko bikote garenean, ez dakit bi kasu ezberdin horietan legea bera den, ez? Nola da, ganantziletan badago bi modu egiteko, ez? Erdi bana, edo nola ez dakit azaldu? Dare, eskontzarentzako hiru regimen jakindare bat ganantziletan, eta ganantziletan da, biona da. Osa, nirea dana, zurea da, eta zurea dana nirea da. Hoi oso horrexe da. Poltsa mankomun bat eta biona. Gero dago, ondarearen banantziarena, horrek esan nahi dola da, gu eskontzen gero, baina gure ondareak separatua mantentzen dira, eta nik nire lanagatik irabazten dudana nirea da, eta zuk irabaztezuna zurea da. Gero nola moldatzen geran eguneroko bizitzan beste kontua da, baina bakoitzak iradoke. Eta gero da, erdibideko bat, komplikatu izango litzakean azaltzea, partizipazio erantzan. Hiru horiek ezartzen ditu legeak. Egitatezko bikoteen kasuan, legeak ez du ezartzen ze erantza ekonomiko egon daizken, baina ezkontide esan barruen, ez dira ezkontideak ez dialako ezkondu behar, bikotekidei aukera ematen die inskribatzerakoan egiteko dokumentuak non ezartzen juzten euren funtzionamendu ekonomikoaren goraberak. Esatea, ala funtzionau behar dugu, separatzen geranerako nola funtzionau behar dugun, orduan guk hor sartu ditzakegu ganantzieletako... Kontratu bat azken batean, Bai. Eta kontratu horrek bestearen balio bera du. Bai. Kasu horretan, ondare... Noazen duzu, ondare banatzen den ondarea baldin adibidez, kontratu hori sinatzen baldin baduzu, horrek bestearen eragin bera izango luke. Gertatzen dara da, ezkonduta garenean, nahikoa dugula esaterekin, ondare banatzearen erregimenera lotzen gerala, kitxo. Eta ja legeak azaltzen du zer dan hori. Eta ezer ez baduzu esaten, automatikoki zuri ez esan gabe esaten dizute... Ezkontzaren kasuan, automatikoki ganantziletan sartzen salbu, katalana bazera, katalana... Hor trampa hundia da, hor trampa hundia da. Katalana bazera, Katalana beti... Hemengo biletan, Tolosan, ez dakik Gernikan, hor bizi baldin batzea, hor be komunikazio foralean sartzen zera, eta ere ala nola baita ezberdin... Hoi erentziak behi da dauke, horrek erentziak behi da badauke garrantzi... Baina gero ere bai, dibortzaren aldetik ez? Dibortzatzerakoan ez, nik dakit ez, bueno... Oso komplikatu da, Hobe da konsulta bat dira abokatzuari, aurretik, oso gauza komplikatu da. Eta hori, ematen du enpresa batetan... Beraz argi dago aurretik, arazotan sartu aurretik, argi izan ditugula hauek gauzak, eta kontratu bat sinatu behar denak, kontratu bat sinatu. Hala ere, badakit dibortzia dela gorko gaia, baina ari garen ez diru kontuei buruz, ze abantaila suposat... Salda berbera. Bai, gauza bera da. Ze abantaila suposa lezake galantzialetan egoteak edo ondasunak banatzeak? Hoi, bakoitzaren egoera ekonomikoaren arabera. Claro, bi ezkontiden kasuan ikusten badugu bion arteko desoreka ekonomikoa, hau da batek diru sarrera dauke edo diru sarrera garrantzitsua eta besteak ez dauke diru sarrerik edo diru sarrera bajuak, ondaren banatzearen regimenean sartzeak bat kaltetuko du bestearen onura, antzen azken finean nik nire soldata niretzako gordeko dut eta nik zure emango dizut nahi dudana ondare banatzearen kasuan. Eta ganantzialen kasuan nik irabazitakoa biona da. Ondare errenta maila oso parekatua danean, edo antzekoa berdintzaigu, printzipioz berdintzaigu, garrantzi handia dauke, ustet hoienek komentatu induela enpresa bat sortzen denean oso garrantzitsua da, zen azken finean nik enpresa bat sortzen badet, eta nire ezkontidea ez da enpresaren parte, ganantzialetan ezkonduta baldin badaude, etxea biona da, enpresa gaizki baldin badoa, enpresaren zorretaz bion etxeak erantzungo du. Claro, ni abenturatan sartzea, enpresa bat sortzeko, eragin dezake horrek gure etxe bizitza arriskoan egotea. Orduan, enpresa bat sortu behar dudanean oso izkoa da orduan egitea, ezkontzerakoan ondaren banantzearen erregimenean ezkontzen gera, edo kapitulazioak egiten dira eraintza hori aldatzeko. Esanez, etxe bizitza zurea da, nik geratzen naiz kotxeakin, furgonetakin eta berrintzaizio ondarekin, eta hemendikan aurrea ondarearen banatzearen erregimenean sartzen gera. Orduan, enpresa horrek galerak sortzen baditu, eta ni enpresari bezala
horren arduraduna baldin banaiz, honek ez du afektatuko nire ezkontidearen ondariari. Eta alderantziz, ezkontideak ez du irabaziko, nik irabaziko. Hori da, konfidantza kontu bada. Azken fine, bai, ez dugu etxe arriskuan jartzen, baina zuk irabazitakoa zurea da, bihar dibortziatzen bagera, guztia zurea da, eta ni ezer gabe geratzen ez. Maitasuna egongo da hortik. Ez dago maitasunik kasunetan. Guk ez da berretaz hitzeitxe. Hori zer merizuna, maitasun kontuak ez dira abokatu. Gizonezkoentzako antizorgailun balego, arazo asko ebitatuko egituzke, ez? Osea, seme eduki ez eduki beti emakumearen esku uzten dugu, eta hortik ere, klaro, zuk egiten duzuna, eta arazo pila datoz. Zazak esatezu, bai, azken fina seme bat baldin moduzu naturala. Aportatu beharrekoa, baina inongo erantzukizunik gabe. Horrek azken finean, egia da, dibortziatzerakoan, problemarik garrantzitsua, zailtasunik garrantzitsuena umeak ekartzen dute. Zen azken finean, dibortziatzen gara, etxea saldu iten deu, takitxo, gaur egun saltzea ere ez da erraxa, baina, bintzat, saltzea lortzen badeu, akabo, zuktanik ez deu zertan elkarre ikusi beharrik, hemendikan aurrea. Baina, seme daloa bat baldin badokeu, amankomunean, elkarre ikusi behar du betiko. Gizonaz egin dezake seme bat ez dukitzeko, ez dugu ez egiten askotan. Bueno, baina antizorgailu maskulin horik nahiko, osea, suposatzen da nahiko nolako azaren? Ez, suposatzen da nahiko heldua zarela erabakitzeko meba nahi duzu nola, ez? Eta neurria gartzeko, aizu. Solo echamos tripa. No maduramos. Bueno, Daniel eta Aritz... Gaur Aritz ez dizugu solasean ere utzi apenas, baina nik uste dut dibortziak askorako ematen duela eta gauza mordo bat utzi ditugu aipatu gabe, behar bada bigarren bai, ze gaur apur bat zaintza eta diru kontuak aipatu ditugu, baina hor pentsioak eta bertzen kontu batzuk ere daude interesgarriak direnak, agian urrengo astean edo zatoztenean horri helduko dugu, ongi eruditzen baldin mazaize. Bueno, gaur izan dugu dibortzioak bat, datorren astean nahi baldin mazuet dibortzioak bi. Hogasuna itxengo nuke, Bai, ez da. Bueno, Daniel Martínez eta Aritz Biaitez eskerrik asko izateagatik, Zen arte, bai. Bueno, barixe,